Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 5 eta 3 minutu igaro diren honetan, behar bada denboraldiko bideorik interesgarrienaren aurrean gaude, izan ere, igandean baieztatu zuen Realak Europa League jokatuko zuela 6. postuan geratu ostean, eta beraz naiz eta Atletico Madrilen aurka anoetan jokatu beharreko 38. jardunaldiko norgehiagoka hori geratu, Realaren denboraldia jada amaitu dela esan daiteke, eta honen bestez nota jartzeko garaia ere bada. Horretarako, Erreala Enjoyer, Txiozokoko edo Xeko kontuko erabiltzaile batek sortu duen tier listarekin. Egingo ditugu jokalarien balorazioak eta amaieran apur bat taldearen balorazioa egingo dugu. Tier lista honelaxe banatzen da, MVP-a bakarra aukeratu beharko dugu horretarako. Bikain edo bederatzitik gora atera duten jokalariak, nota altuarekin ibili direnak, 7-8 batekin, ongi bat, 6 batekin edo ibili direnak, aprobatuak, 5 baten inguruan ibili direnak, gainditu ez dutenak eta notari gabe geratu direnak. Eta hasi Momo Txorekin hasi behar dugu, Momo Txo urtarrilean joan egin zen, Nizara eraman zuen Realak, jada fitxatuta, beraz Realaren jabetza edukitzeari utzi zion, denboraldian ez zuen protagonismo handirik izan, gainera zelaira ateratzen zenean ere bere jarrera etzen honena ikusten zen, saiatzen zela tarteka, potentziala bazuela, baina oraindik ere oso berde, Realean jokatzeko eta suspensoa, ipini behar diogu, Momo Txori. Andres Silva, utzita etorri da, jokalari portugaldarra, egia esan ez da denboraldirik errazena izan beretzat, denbora asko minartuta egonda, denboraldi amaiera honetan pixka bat hobetu du, baina orokorrean ez du eskatzen zitzaion gol exigentzia hori bete portugaldarrak eta honen bestez suspensoa ipiniko diogu. Xeraldo Becker hain zuzen ere, Momo Txoren ordez etorri zen jokalaria, hasieratik taldean bikain lotu dena, aurrean bai eskuinaldetik eta bai ezkerraldetik jokatu dezake, abiadura handiko jokalaria, horrez gain gola duena, eta naiz eta ez duen gol kantitate beldurgarri bat sartu, oso ongi bat eman behar diogu. Amari Traorek goitik behera egin duela esan gerezake, denboraldi hasiera ikeragarria egin zuen, ikusten zen fitxaketa ona zela, eta gero pixkanaka Afrikako kopara ere joan zen, hor gainera Malirekin finalerdietaraino iritsi zen, ikusi da eskuinegaleko jokalari azkarra, erasokorra, baina denboraldi amaiera honetan erasokortasun hori falta izan zaio eta gainera atzealdean ere ez da denboraldi hasieran ibili zen bezain sendo ibili ez, horrez gain taldean lider handia dela erakutsi du, lehengoan urrutira joan gabe insaidean irten zen bideo horretan hain zuzen ere, Jon Martin gazteak debuta egin zuela eta lehenengo gauza aldageletan sartzean beregatik galdetu zuen eta bere gana joan zen zuzenean besarka bat ematera eta hori Mari Traorek 31 urte ditu, taldeko veteranoetako bat da eta keinu garrantzitsuak dira horiek eta ongi bat ipiniko diogu ez, oso ongi bat ere ipini geniezaioken, baina behar bada denboraldi amaiera honetan eta gehien behar izan denean edo ez du bere errendimendurik eman. Carlos Fernández, gurutze bide ikeragarria dauka, lesioekin, Valentziaren aurka gol bat sartu zuen, denboraldi hasieran norgehiagoka batzuk jokatu zituen, baina jarraikortasunik ezin du eduki eta logikoki suspensoa emango diogu eta ikusiko dugu urrengo denboraldian zer gertatzen den Carlos Fernandezekin. Brais Mendez, argiak eta itzalak izan ditu Braisek ez, denboraldi hasiera ia gehienek bezala ikeragarria, izan zuen, zela erdi horretan erabat dominatzen zuen, horrez gain zuloak oso erraz ikusi, gainera area ertzera ere erraz iristen zen eta jaurtik eta dezente izaten zituen, gero
denboraldiaren erdialdean pixkanaka bere errendimendua gehienena bezala bera joan zen, gero gainera behatzean lesioa izan zuen, baina azkenerako denboraldi amaiera honetarako errekuperatu ahal izan da, eta aurrekoan gainera Betisen aurka sekulako gola sartuta Realarentzat oso garrantzitsua izan zen, garaipen baten parte izan zen Brais, beraz, oso ongi bat ipiniko diogu Brais Mendezi. Kieran Tierney, hori hau ere utzita etorri da, Arsenaletik, jokalari ilusioa egiten zuen jokalari bat zen, zergatik esango dugu gezurrik, denboraldi hasiera oso ona eman zion, gerora Atletiken aurka minartu zuen, ikusten zen jokalari erasokorra zela, baina erasokorra baino gehiago atzealdean ikeragarri laguntzen zuen horietakoa, esperientzia handikoa, eta nik uste bera ere gustora aritu dela, Donostia aldean, baina, iruditzen zait, denboraldi amaiera honetan ia denak bezala kosta zaio pixka bat, gainera minartuta ere izan da, azkenerako Imanolek errekuperatu ahal izan du, eta oso ongi bat ipiniko diogu, iruditzen zait, jokalari garrantzitsua izan dela urten, Realarentzat. Mikel Merino, berrituko du Mikel Merino, keztu berrituko, oraindik ere berri horiek jakiteko oso goiz da, eta, beste denboraldi ikusgarri bat, Mikel Merino, MVP-a, behar bada MVP-a ia da, buruan badaukadalako, nor izango den, baina bikain bat ipini behar zaio, Mikel Merinori, naiz eta eten txiki bat izan, bere bolada honek edo onak, partida batzu naiz eta ez dituen onak egin orokorrean Realarentzat ezinbestekoa izan den jokalaria izan da, pieza oso garrantzitsua, eta erakustaldiak eman ditu, gainera golak sartu ditu bikain bat, eman behar zaio Mikel Merinori. Umar Sadik, aurtengoan ere, golekin ez du zorterik izan, horrez gain ez du asko jokatu, 2 gol sartu ditu, biak ikusgarriak, baina hori aurrelari batentzat ez da nahikoa, ikusiko da Sadikekin ere zer gertatzen den, hor Arabiako zurrumurruak eta entzuten dira, baina suspensoa ipini behar diogu. Alex Remiro, honen inguruan ere, zer esango dugu, orokorrean denboraldi ikeragarria egin duela, batzuek esango dute Mallorcako penaltiak, baina Mallorcako penalti horietarako ere, beste jokalariek ekidin zezaketen penalti horietara ez iristea, orain ez gara kontu horietan sartuko, baina denboraldi oso ona Alex Remiro, norgehiago askotan eta batez ere denboraldi amaiera honetan salbatu egin du Reala, lehengoan Betisen aurka egia da Abderen penaltia, etzela santu botatakoa izan, baina oso ongi bota zen Remiro bera, eta hori gakoetako bat izan zen, horrez gain Valentziaren aurka ere sekulako baloia atera zuen, beste hainbat baloi ere atera ditu hankekin oso segurua, eta bikain batez, baina oso ongi bat eman behar zaio. Aritz Elustondo aurtengo denboraldian, ez du protagonismo handirik eduki behar saindarrak, minartuta egonda gainera beste jokalari batzuk postua jandiote, eta aurtengo Aritzen denboraldia ez da beste batzuetan bezain ona izan, aleren ikuste gainditzeko baietz, norgehiagoka onak egin ditu, baina horixe, 5 batekin gainditzeko. Álvaro Odriozola, egia da, denboraldiaren amaiera honetan, pixkanaka bere zaldisen hori egal horretatik, eskuin egal horretatik ikusi dugula, baina orain artean ez du asko jokatu, ni ez nengoen bere fitxaketaren oso alde, eta uste dut denbora karrazoia ere eman didala, ez du ondo ikusi ez talengo Álvaro Odriozola, eta, suspensoa ipini behar diogu Odriozolari. Igor Zubeldia, azze denboraldia egin duen Azkoitiarrak, atzealdearen erdi horretan ikeragarrizko partida jokatu ditu, oso seguru aritu daia norgehiagoka guztietan, pena denboraldi amaiera galdu behar izan duela, Real Madriden aurka ere horrakatz bat egin zuen, baina orokorrean atzealdean baloiak eta defenditzen, aurkariari baloiak kentzen, gogortasunean, baloiaren irteeran, Igor Zubeldiak denboraldi ikusgarria egin du, eta bikain bat ipini behar zaio nik uste Azkoitiarrari.
hortxe Merinorekin batera ipiniko dugu. Mikel Oyarzabal, aurtengoan berriro ere bere bersiorik oneina oraindik ez behar bada, gehiago eman dezakela iruditzen baitzai, baina bersio oso on bat ematen ikusi dugu Eibartarra, lesioa izan zuen lehengo urtean eta denboraldi erdian sartu behar izan zen taldearen dinamikan, aurten hasieratik izan da, gora bera batzuk izan ditu, baina orokorrean taldeko kapitaina, taldeko buruezurra bera dela demostratu du, eta, nik uste, bederatzi bat ez behar bada, baina bai zazpi zortzi bat ipini behar zaiola. Takekubo, Takekubok bi zati izan ditu ez, batetik Asia koparen aurreko zatia sekulakoa egin zuela, arrisku asko sortu zen, kalitate handia erakutsiz, baina gerora pixkanaka konfiantza galtzen joan ez ote zen edo konfiantza gehiegi hartzen. Ez, baloi gutxi pasatzen zituen, horrez gain baloia gehiegi edukitzen zuen oinetan eta asko entretenitzen zen, eta hor argiak eta itzalak izan ditu Takekubok, eta nik uste 6 bat ekin ongi doala Takekubo. Javi Galan, hau ere urtarrilean etorri zen, hain zuzen ere Haien Muñoz lesionatu egin baitzen, zoritxarreko lesio hori izan zuen Haienek, lotailu gurutzatu hautsita, eta Atletico Madriletik utzita, benetan konpromiso ikeragarria erakutsi du, aspaldian gustatzen zitzaidan ezkerreko hegaleko jokalari bat zen, eta Realak fitxatu zuenean, bai esango dut ilusioa egin zidan, eta iruditzen zait ongi bete duela, barneraka sartzen eta arrisku handia erakutsi du, horrez gainera sokor eta defentsan ere fin, Javi Galanek nik uste oso ongi bat merezi duela, ez bederatzi bat, baina oso ongi bat bai. Robin Lenormand, beste erdiko atzelaria, jokalari garrantzitsua geratuko den ala ez, oraindik zalantzan gaude, baina urtengo denboraldia beste behin ere ikeragarria egin du, gainera Luis de la Fuenteren dinamikan Espainiako selekzioan erabat sartuta dago eta ezinbesteko jokalaria da, entrenatzaile Errioxarrarentzat, eta nik uste 7-8 bat ipini behar zaiola. Ez zait iruditzen Zubeldiakainako denboraldi ona egin duenik, baina bai oso denboraldi ona. Jon Pacheco, pixkanaka hortxe konsolidatzen ari den zentral bat, zentral oso ona, baloi irtera ikeragarria daukana, behar bada oraindikan ere goiko borroka horietan, edo aurrelariekin dituen borroka horietan, oraindik ere zer edo zer hobetzeko dauka, baina pixkanaka ikusten da konfiantza hartzen ari dela, taldean ere geroz eta egonkorrago, Imanolek ere geroz eta gehiago egiten du apustuaren alde, eta iruditzen zait ongi bat ipini behar zaiola, ez du asko jokatu, eta Zubeldia eta Lenormanen altueran jartzeak ez luke zentzurik izango. Ander Barrenetxea, naiz eta denboraldi amaiera honetan ez dugun fin ikusi, diferentziak markatzen dituen jokalari horietako bat dela erakutsi du denboraldi honetan, ez? Lehengo urtean lesioa sufritu behar izan zuen Donostiarrak, aurten berriro ere nik uste futbolari sentitu dela eta ongi sentitu gainera. Konfiantza ikeragarriarekin ikusi dugu Barrenetxea, barneraka, kanporaka, gol ederrak sartzen, eta nik uste ez Mikel Merinok eta Zubeldiakaina, baina bai oso ongi bat merezi duela, Ander Barrenetxeak. Haien Muñoz, honena pena ez, azkenean denboraldi oso ona egiten ari zen, beste behin ere bazirudien gainera Kieran Tierniri postuak endu behartziola, baina lotailu gurutzatu, madarikatu horrek ez, berdegunetik kanpo utzi zuen beste behin ere, eta hau ere kirolaren partea da, eta haieni ongi bat emango diogu, ez, denboraldia ikeragarria izango zela, denak birrindu behartzituela ematen zuen, baina lesio horrek gelditu egin zuen. Arsen Zaharian, beste fitxaketa bat, Errusiarrak aurten pixka bat egokitzeko urtea izan du Donostian, denboraldia hasieran ikusi zen nahiko galduta zebilela, ez oso zehaztuta ze postutan jokatu behar zuen, jokoan ere parte hartze gutxi izaten, horrez gain gero lesioak izan zirela eta kopak eta abar Imanolek hegalean kokatu zuen, eta ikusi zen hegalean inondik inora ere etzela bere lekua, ez baitauka izkin egiteko eta abiadurarik, ez da gaitasunik ere bere lekua erdian da, erditikan ikusten du hobeto
jokoa errusiarrak, eta horri ipini zuenean, partida on batzuk egin ditu, baina oraindik ere nik uste gehiago eman dezakela, eta gainditua emango diogu, baina larri-larri. Jon Mikel Aranburu, Arrobiko beste jokalari bat, deskubrimentu handia aurten, utsune debuta egin behar izan zuena, eta ongi debutatu zuena, Batez ere Bartzelonaren aurka naiz eta Reala galdu egin zuen, Lamine Yamal ia gelditu egin zuen, eta hori oso aipagarria da. Eta naiz eta ez duen asko jokatu, nik uste ongi bat eman behar zaiola, Jon Mikel Aranbururi. Eta hemen datorren bipia, Martin Zubimendi Ibañez. Benetan, Realean halako jokalari bat ikustea kostako da. Ikeragarrizko erakustaldiak ematen ditu, baloia atzetikan irtetean bi aurkari joaten zaizkio eta hala ere baloiak ez dio erretzen, hori Imanolentzat bedeinkapen bada, eta Martin Zubimendik horixe egiten du. Horrez gain gero taldearen lidertzan eta jokalari oso garrantzitsua da, ikusiko dugu aurten hau ere geratzen den, gustatuko litzaiguke logikoki, baina zaila izango da mantentzea, eta ezer gutxi gehiago esateko Martin Zubimendiren denboraldiaren inguruan asko esamaitugu da. Beñat Urrientesen inguruan ere asko hitz egin dugu, batez ere denboraldi erdialdetik ona arte, Imanolek pixkanaka minutu gehiago eman dizkio, eta ikusi da Martin Zubimendiren postua betetzeko, noski ez da Martin Zubimendiren kalitate altu horretara iristen, baina bai oso maila ona eman du, horrez gain pixkanaka konfiantza hartzen ari da, Sansen ikusi genuen lider hori pixkanaka ere zelaian ikusten ari gara, naiz eta oso gaztea den, 22 urte besterik ez baititu, baina oso ongi Beñat Urrientes, eta nik uste oso ongi bat ipintzeko moduan badela. Jon Ander Olasagasti ez du asko jokatu, Imanolek bere aldeko apustua egin zuen hor geratzeko, Sansetikan igo behar ziren jokalari horien artean, ikusiko dugu aurten hau ere geratzen den, baina iruditzen zai, jokatu duena ez du gaizki egin, gainera Mallorcaren aurka penaltia jaurtitzeko adorea izan zuen eta gainera sartu egin zuen, beraz horregatikan gaindituko diogu Jon Ander Olasagastiri. Urko, minutu asko izan ez dituen beste jokalari bat, eta, honi ez dugu kalifikatuko. Unai Marrero ere ez, bi norgehiagoka jokatu ditu, ez du ezer nabarmenikan egiteko aukerarik izan, Maguna Zelaia ere ez dugu kalifikatuko, eta Jon Martin ere ez. Halere, Maguna Zelaia ikusiko dugu zer, baina Jon Martin ikuste datorren urtean Realaren lehen taldeko dinamikan sartuko den jokalari horietako bat izango dela, naiz eta Imanolek ikusi beharko duen aurre denboraldia nola egiten duen. Hauxe beraz, gure tier lista, eta hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean izan agur.